Kaixo, ni Itxaso Benito naiz, eta bideotur honetan DBH lehenengo mailan matematika arloan erabiliko dugun Classroomen dagoen ikasplataforma digitala azalduko dut. Besteak beste, sarbidea, plataformak dituen aukerak, komunikazioa, kalifikazioa, segurtasuna eta pribatasuna eta laguntza baliobideak azalduko ditut. Sarbidea. Sartu beharko gara gure Gmaileko kontuan. Behin hemen gaudela, puntutxo hauetan klikatuz, agertuko da gure Classroomeko aplikazioa. Bertan sartuko gara eta orri nagusia zabalduko da. Hemen guk ditugun talde guztiak ikusiko ditugu. Talde berri batean sartzeko, plus honetan klikatuko dugu, sartu ikasgelan, eta hemen nik emandako kodea idatziz gure klase berrian sartuko gara. Adibide moduan, gela bat sortu dut, bertan ez daude ikasleak, irakasleak daude, izan eman dutena ikasle moduan, adibide moduan. Orduan, plataformak dituen aukerak. Alde batetik, korrontea. Korrontean, guk foro bat daukagu, hemen zerbait idazten badugu, taldean dauden guztiek irakurriko dute, eta bestetik hemen argitaratu diren lan guztiak aurkituko ditugu. Hemen adibidez, lan bat daukagu, txosten bat daukagu, materiala da. Hemen ere materiala da, baina bideo bat txertatu dugu, YouTubeko bideo bat. Eta hemen jarduera bat. Orduan, jarduerak ditugunean, hemen agertuko dira ikasleen izenak eta beraiek lortutako kalifikazioa. Lanetan bertan, iruzkinak idatziko ditugu, zuzenketak egiterakoan, hemen azalduko ditugu. Atzera egiten badugu, hemen agertuko dira ditugun lan guztiak, izan aldira lanak edo materialak, jendea, hemen agertzen da nor den irakaslea eta nortzuk diren ikasleak. Kasu honetan, talde honetan, 3 ikasle bakarrik ditugu. Eta bestetik, kalifikazioak. Egindako jarduera guztietan, ateratako puntuazioa ikusiko dugu hemen. Komunikazioa. Gure kidekin komunikatzeko, hemen plataformak ematen digu aukera meet bat egiteko. Sortzen da esteka eta hortik meet bat egin dezakegu. Norbaitekin komunikatu nahi badugu hori modu pribatuan, hemen agertzen dira ikasleak eta haien emailetara zerbait idazteko aukera uzten digu. Kalifikazioak eta ebaluazioa azaldu dugu, hemen agertuko dira kalifikazio guztiak. Gero, segurtasunean oso garrantzitsua da foroa ez erabiltzea beste norbaiten informazio pertsonala partekatzeko. Hau da, guk hemen korrontean idatziko ditugun zalantzak, gaiaren inguruan testu interesgarriak, baina inoiz ez dugu besteen informazio pertsonala partekatuko. Gero, edozein zalantza edo laguntza behar izatekotan, daukazue dokumentu bat, ohiko galderekin, hor agertzen da den azalduta, eta edozein zalantza izatekotan, nirekin harremanetan jartzeko emaila itxaso.benito@sannicolas.eus da.